Gaur Gorobeli bilaldiaren 29. edizioa ospatu dugu hemen Amurrion. 1200 parte hartzaile inguru izan ditugu. Orokorrean eguna oso ondo joan da, oso eguraldi ona izan dugu eta balorazio oso positibo egiten dugu. Beraz, eskerrik asko parte hartu zuen guztiei. Egun bolondrez inguru izan ditugu martxa aurrera ateratzeko, beraz eskerrik asko bolondrezei bebai. Eta datorren urtera arte. Datorren urtean 40. urte hurrena izango dugu, beraz, bueno, izan liteke martxa berezia izatea. Beraz, bueno, adi sareetara.